Martxoaren 7tik martxoaren 11 arte lanuzteak egingo dituzte Bizkaiko hauteskoletako langileek eta 11 protesta egingo dituzte asteon. Gaur Bilboko eta Barakaldoko kaleak zeharkatu dituzte autokarabana batekin eta bihar manifestazioa egingo dute Bilbon. Joan den astean bildu zen Apabei patronala bere kideekin, otsailaren 9an elak aurkeztutako proposamena baloratzeko. Elak adierazi zuenez, patronalak esan zion bere bazkideekin batzartu arte ez dela sindikatuarekin elkartuko. Bada, elak berriro ere eskatu dio Apabiri kontraproposamena aurkezteko eta negoziazio maila deitzeko. Bestalde, Mercedes-Benz konpainiaren Gasteizko lantegiak 3 egun baino ez du lan egingo aste honetan erdieroaleen hornidura faltagatik. Langileek asteazkenean ekingo diote berriro ekoizpenari. Iragan astean lantegian ez zen lanik egin. Enpresaren zuzendaritzak aurreko ostegunean langileen ordezkaritzari jakinarazi zionez, gaur eta bihar ekoizpena etengo da material faltagatik. Hiru ekoizpentzandako jardurari asteazkenean ekingo zaio berriro, eta beraz 3 egunetan bakarrik egingo da lan aste honetan. Horrez gain, Solaris Poloniako autobus enpresako langileek greba utzi dute beren eskaren zati handi bat lortu ondoren. 39 eguneko lanuztea egin eta gero gaur bueltatu dira 2700 langileak lanera. Urtarrilaren 24tik greban zeuden eta ekoizpen katea osoa geldirik zegoen. Hilabeteak ziren langileak soldata igoera eskatzen ari zirela eta 135 euro inguruko soldata igoera lortu dute. Bihar martxoak 8 emakumeen nazioarteko eguna izango da eta esparru guztietan hainbateko ekimenak antolatu egin dira. Emakumearen nazioarteko eguna delata, Eustatek, Euskal Estatistika erakundeak emakumeen lan baldintzei buruzko txostena argitaratu du. Horren arabera, baldintza prekariagoak dituzte emakumeek lan kontratu motaren lanaldiaren eta malgutasunaren aldetik. Bada, txostenaren arabera lanaldi partzialak gehiago eragiten die emakumeei gizonezkoei baino. Zaintza lanetan gainera emakumeek ordezkapen handia dute, bai ordainduetan, bai ordaindu gabeetan. Eta etxeko lanei dagokienez, emakumeek gizonak baino 0,6 ordu gehiago igarotzen dute egunean. Modu berean 1,6 ordu gehiago ematen dituzte egunero seme-alabak zaintzen. Pandemiak agerian utzi du zaintza guztiz beharrezkoa dela. Izan ere, mugimendu feministak aspaldi zaratu zuena berretsi du izurriak. Zaintza lanak emakumeen gain erortzen direla. Etxeko eremu pribatuetara eta horiek ez direla aintzat hartzen, ez simbolikoki, ez ekonomikoki. Baita familiatik kanpoko zaintza negozio bilakatu dela ere. Horregatik mugimenduak nabarmendu duenez, zaintzaren antolaketa bidegabea eta diskriminatzailea da, eta egungo eredua gaitzetsi du. Hori dela eta zaintza sistema publiko baten inguruko aldarria zabaldu du mugimendu feministak, eta lelo nagusia izango da aurtengo martxoaren 8ko protesta askotan. Mugimenduak ez ezik sindikatuek ere exigitu dute zaintza sistema publiko komunitarioa. Bada, labek deitoratu du privatizazio politiken eta negozioaren aurrean, konpromiso politiko eta instituzionala falta dela egungo sistemari aurre egiteko. Era berean, elak denentzako zaintza publikoa exigitu du. Izan ere, sindikatuaren ustez, soldapeko zaintza lanak eta zerbitzu sozialak gainberandoaz. Gobernariek azpikontratazioaren eta privatizazioen aldeko apustua egiten dutelako. Martxoaren 8an 11 protesta egingo dira Euskal Herrian, eta hiriburuetan ez ezik herri gehienetan ere izango dira ekitaldiak, eta Emakundeko zuzendari Izaskun Landaidak, herritar guztiak animatu ditu martxoaren 8a dela eta deitu diren ekitaldietan parte hartzera. Hiriburuetan arratsaldean egingo dira manifestazio nagusiak, Donostian arratsaldeko 6:30, Gasteizen arratsaldeko 7:00, Bilbon berriz arratsaldeko 7:30, Iruñan gaueko 8:00 eta Baionan arratsaldeko 6:00. Amaikan, teknika arduradunak, kameralariak eta grafismo arduradunak emakume izena dute.
eta administrariak, edukien arduradunak, aurkezleak, kazetariak, teknikariak, sareen kudeatzaileak. Aldatu ikuspuntua. Segi borrokan. Martxoak 8, emakume langilearen nazioarteko eguna. Bestaldetik, azpiegiturak eta natura izpide larun batean dozenaka herritar Pagasarri naturgunera igo dira eremu horretara Bizkaiko Foru Aldundiak aisialdirako eta kirolerako 3 eremu berria eraikitzeari uko egiteko. Pasaden asteburuan dozenaka pertsona elkartu dira Ampliación Supersurrez plataformak deitutako manifestazioan. Pagasarrira igo dira naturgune horretan Bizkaiko Foru Aldundiak aisialdirako eta kirolerako 3 eremu berri eraikitzeri uko egiteko. Proiektu honen berri jakitean harrituta gelditu ziren hainbat herritar. Eta harrituago enteratu ginenean, hauek Supersurrerako konpentsazio neurriaren gisa egiten ari zirela. Honek esan nahi du Bilboko onartu behar izan zuela. Plataformak adierazi du eremu horiek eraikitzea Pagasarriren aurkako beste eraso bat dela. Batez ere Supersurre egin dutena izan da, Zeberetzeko auzo inguruan zegoen landareria haien artean ibai basoa zuntzitu egin du, eta gero geratuko da batez ere inpaktu handia paisajistiko Borintzuko haranean egingo dutenean zubia, momentu horretan egiten ari direla. Eta gaineratu du inplikatutako erakundeek ez dutela mendi hau ingurumen aldetik kontserbatu eta hobetu beharreko ingurune naturaltzat hartzen. 2008an egin zen plan berezi bat hainbeste proposamenekin eta proposamen horien artean zegoen egitea baso plangintza bat, eta neurri gehienak ez dira bete. Horregatik guztiegatik Ampliación Supersurrez plataformaren deialdiarekin bat eginez, Pagasarrira igo diren pertsonek mendi horren hobekuntzan inplikatzeko eskatu diete Bilboko udalari eta Bizkaiko Foru Aldundiari. Jarritako aisialdiko 3 elementuak ezabatzen hasita, era berean diru hori balio naturalak eta beraz Pagasarriko biodibertsitatea hobetzera bideratza proposatu dute, eta gainera herritarri partaidetzaren kudeaketa eskatu dute. Eta osasun arloan, giltzurrunaren munduko eguna izango da martxoaren 10ean, horren harira. Giltzurrunaren gaixotasuna saihesteko probak doan eskaineko dituzte Gasteizko 6 farmaziatan aste honetan. Giltzurrun osasuna edonorentzat, edonon lelopeko kanpainaren bidez. Giltzurruneko munduko egunaren bueltan, Arabako sendagaigileen elkargo ofizialak eta Alzer Alaba Arabako giltzurrunetako gaixoen elkarteak, giltzurrunetako gaixotasunerako informazio, prebentzio eta baheketa kanpaina bat abiatu du aste honetan. Gasteizkoan hainbat farmaziak parte hartuko dute eta bertan glukosaren, tentsioaren eta kreatininaren probak egingo dizkiete doan bezeroei aurretik eskatutako hitzorduaren bidez. Atzean dugun Puente farmaziak parte hartuko du Gasteizko beste 6 farmaziarekin batera. Giltzurrun osasuna edonorentzat edonon lelopean, martxoaren 7tik 13 bitartean, Gasteizko 6 farmaziak giltzurrunetako gaixotasuna saiesteko baliagarriak izan daitezkeen probak egingo dituzte. Arabako sendagaigileen elkargo ofizialak eta Alzer Alaba Arabako giltzurrunetako gaixoen elkarteak abiatutako ekimenak, giltzurrunak bezalako organo garrantzitsu bat zaintzea eta giltzurrunetako gaixotasun kronikoaren arrisku faktoren eta detekzio goiztiarraren garrantziaren inguruan kontzientziatzea du helburu. Nahi dugu gaixotasun hau ezagutzea eta nahi dugu herritarren artean ustez sano dauden herritaren artean, ze hau irekita dago edon horri, froga txiki batzuk egitea, eta horiekin jakin dezakegu zerbait gaizki dagoen dabilen ala ez. Eta horrekin medikura bideratzen dugu pazientea. Esan bezala, glukosaren, tentsioaren eta kreatininaren probak egingo dituzte. Altuera edo pisua bezalako neurri antropometrikoak ere hartuko dituzte. Baheketa probak izanik, giltzurruneko gaixotasuna diagnostikatu gabe dituzten pertsonei zuzenduta daude.
Izan ere, patologiaren detekzio goiztiarra egin ahal izateko, kasu posibleak azaleratzea eta medikura bideratzea da helburua. Edozein urte, edozein adin, neska, emakume eta naiz eta gizona, eta hori bai, importantea da, diagnostikoa gaixotasunaren diagnostikorik gabe etortzea. Zekao, gaizki bali basoia badakizu eta hori ez da helburua. Gaixotasun hauek izaten dira silenziosoak direla, ez duzu nabaritzen, ezer sintomak dituzunean ja batzutan berandu egia da. Horregatik garrantzitsua da hori prebentzio egitea. Farmazia badira nire ustez leku bat non herritarrak oso hurbil daukaten eta daukate aukera asko bere osasuna ondo mantentzeko eta kanpaina hauek horrela erakusten dute. Bestetik musika izpide Iruñan izan da Koldo Otamendi musika zuzenean saioko aurkezlea Kerobiaren itzuleraren berri izateko. Ikus dezagun jarraian saioaren laburpena. Zeharka ikutzen ditut Saturnoren eraztunak dira. Esan genuen, orain ja 8 urte, 7-8 urte, nekatuta geundela, ez zegoela magiarik, nik uste ditzau importantea dela, eta esan duzun bezala ez geneukala gehiagia eskaintzeko, gauza gehiago eskaintzeko. Eta horregatik hobeto zela, proiektua amaitu eta bakoitzak bere bidea hartzea. Claro. Geroztikan gauzak pasatu dira, ezta? Eta azkeneko urte luze hontan gauzak pasatu zaizkigu Kerobia zaharrari eta Kerobia berriari ere bai. Zela, Kerobiak musika nahi zuela, historia bat kontatu nahi zuela eta horrekin nahiko zela. Hau da, sinetxu genuen hori. Eta gutxinaka pausu batzuk ematen hasi ginen, Kerobia zaharra elkartuko ginen ospatzeko 20 urteak, eta bitarte hortan, esan genuen, pena merezi du Kerobiarekin jarraitzeak. Zertan nijoa. Gure misio bakarra dela emanaldietan eta gure musikarekin ondo pasatzea. Guk eta gurera etortzen den jende hori. Sarrera bat erosiz, gure proiektua finantzatzen duten lagun guztiek, komunitate horiek, hurbiltzen diren guztiek balore batzuen inguruan etortzen direla. Musika gustoko dute, historiak eta balore horiek. Maitasuna eta esperantza, ez? Eta oso emozionantea da nola kontzertuetan gora bizitza. Garrasia egiten dugunean, ez? Mundu guztiak du gora bizitza, ez? Eta nolabait hitzez esaten ez badugu ere, batak albokoare besteari esaten dio zu ez zaude bakarrik. Berehala hasiko gara, biran, martxoaren 12an, hasiko gara Bilboko kafe antzokian. Martxoaren 18an Basteron egongo gara, Andoainen. Apirilean 8 eta 9 Gasteizen eta... 8an Iruñan, Zentralen eta 9an Gasteizen, Inbiasen. Hori da. Eta gero apirilean 23an Dokan. Hauek dira, ez, aurkezpen... Eta gero tartean badago sorpresaren bat egongo da. Hori ere bai. Bestetik otsaiaren hasieran iragarri bezala, Jose Luis Elkorok eta Mari Carmen Aillastuik jasoko dute Bergarako aurtengo Monzon Ganuza saria, bada eskuratuko duten Garakurra Laida Lertxundik egina izango da. Aurtengo Monzon Ganuza Euskal Utopiko sari simbolikoa Laida Lertxundi artistak egindako pieza izango da. Jose Luis Elkorok eta Mari Carmen Aillastuik jasoko dute. Telesforo Monzonek eta Maria Josefa Ganuzak bezala bizitzaren ardatz nagusi Euskal Herria, Euskara eta Euskal Kultura izan dituzena komentzeko Monzon Ganuza saria sortzea erabaki zuteniaz, Ola Sodorra Fundazioak eta Bergarako udalak. Esan nahi hori izango du egun honek, ez pixka bat bizitza oparo horiek ospatzearena. Iratxe Esnaolak nabarmendu du bestalde urtero artista berri bati eskainiko zaiola saria diseinatzeko aukera edo aurretik egina duen bat emateko aukera. Dakizuenez, saria simbolikoa da, obra artistiko bat,
eta obraren diseinua artista berri baten esku geratuko da urtero. Modu horretan, euskal sortzaile berriak sustatu eta belaunaldien arteko zubilana eraiki ahal izateko baliatu nahi dugu Monzon Ganuza saria. Aurtengo artista Laida Lertxundi da. Bere praktika artistikoa New Yorken eta Los Angelesen garatu ondoren Euskal Herrian bizi eta lan egiten du egun. Zorroztasun kontzeptuala plazer sentsualarekin kombinatuz, Lertxundiren lanak arte kontzeptualaren eta zinema estrukturalaren ideiak eta gorputzetik lan egiteko ikuspegi feminista erradikala batzen dituzten lekuen miaketa erakargarri eta autoflexiboak dira. Jesus Mari Lazkano margolariak aurtengo sari simbolikoaren inguruan esan du, Laida Lertxundik etengabe mugitzen ari den obra eskaintzen digula. Oso bisuala ikusizko kodeak trukatuz non prozesua garrantzia hartzen duen, oreka bizien eta mailerari gabe. Aurtengo pieza Landscape Plus deitzen da. Ulertarazteko Landscape Plus euskaraz paisaia eta plus edo gehiago izango litzateke. Paisaia gorputzarekin harremanetan jartzeko modua da. Paisaia eta gorputza bere lanean etengabe ateratzen diren gaiak dira. Basari ematea martxoaren 10ean arratsaldeko 6:30 egingo da Bergarako seminarioa aretoan. Saria ostegun honetan jasoko dute Elkorok eta Jastuik Euskal Herriaren alde egineko lana aitortuz euskara min eta lehentasun izan dute beti hortxe bideoa sakonean eta bueltan elkarrizketa izango dugu gurekin, ez galdu. Jose Luis Elkoro Unamunok eta Mari Carmen Aiastoi Agirrek Euskal Herriaren alde bizitza betea eman dute. Euskara min eta lehentasun gure iraganarentzat etorkizun bat eraikitzeko lanean aritu dira beti. Bergarako udalak bigarren Monzon Ganuza sariarekin aitortu nahi izan die egineko lana. Lehenengo, sorpresa. Ni behintzat esan eman baina zergatik, kriston sorpresa izan zen guretako, eta baina, zuek egin duzue, hainbeste gauza egin duzue etxe horretan, eta ondo, oso posik eta oso ondo. Zergatik telefonon etxe hori lan asko indu. Indu gaudalako, laguna zielako, ez du pentsatzen indugula ezer berezirik, baizik tokatzen baldin bajantzutazu lagun baldin baza, ez dago besteik. Etxe hori badakizue nola konfinauta egon zen, eta jausten zeon, teilatua jausten zeon, eta orduan Jose Luis alkate zeonian hartu zeben erabaki bat, behintzat teilatua konpontzeko, mantentzeko etxia. Eta, aurra konpondu zen, baina etxia oin gelditu da eta gainera gauza bat oso importantia. Etxe hori gelditu dela herrian dako. Eta horrekin bai borrokatu daula. Etxe hori herrisa eta euskeran dako da. Eta ze oroimen dauka, pasatzen nahi zenian beti gogoratzen nire Maria Josefakin. Mari Carmenek harreman estua izan zuen Maria Josefa Ganuzarekin. Bizipen asko zituzten komunean, horrek batu zituen eta hitz asmo gogo eta nahigabe partekatu zituzten. Maria Josefak lagun eta sustengo izan zuen Mari Carmen. Eta gainera Maria Josefa telesforo egun zenian, etorri zienian eta gero juntzan hilabete egon zan kanpuan, mitinak eta gero eskutatuta bezala Maria Josefa egon zan gure etxian loiken. Mari Carmenek Bergarako ikastolaren sorreran parte hartu zuen Elkoro senarrarekin batera. Arriskuak onartuz, seme-alabentzat klandestinitatean egiten zen irakaskuntzaren alde eginez. Guk dugu 4 seme-alaba. Orduan ikastolik zeon. Orduan hasi zen movimiento Euskal Herriko ikastola bai, ikastola ez, eta hasi ginen ikastolan ni movimentuaretan ez nintzen egon, baizik. Inigo eta Kristina ikastolara jute ziren. Hemen ezion ikastolaik eta jute ziren pisu batera kasino goixan zeon habitazio batzuk, nik uste pupitreipez, nik uste lurrian hasi ziela, ez dakit nola, baina jute ziren ara. Movimentu hori izan zen oso importantia. Utopikoa aurre izan zen. Utopikoa, ikastola nasuntua. Nola hasi zen ikastola hemen. Aura bai izan zen, movimentu ezekiun prestatuta genden eramateko, prestatuta ez. Eta hola hasi ginen eta begira ze
gauza utopikoa, hemen andereño batzuk egon ziren oso importantiak, eta nik usteot arek zeukela, are emon jakoela premisua. Bai, Aiastuik bai Elkorok euskara lehen lerroan jarri dute beti, baita Elai familia enpresan ere. Eskondu ginean, enpresa sortu zan, Elkoro Aiastui. Elai bezala. Eta oin, begira, dana euskera ziken dabe, enpresa horretan. Den euskeraz. Senarrak enpresan egiten zuen lan Aiastuik ordea etxazpiko dendan, 4 seme alabak zeintzaz gain. Gure etxazpixan zeon denda bat nire gurasoena. Nik etortzen nintzen dendala lanera. Eta sekul dago seme alaba. Ordan, imaginau, Jose Luisek ibilbide politiko oparo eta luza izan zuen eta Mari Carmenek ibilbide horri bide eman zion, ondoan eta albotik babestu zuen. Askotan kide gisa lanean aritu zen eta noski espazio pribatua deitzen zaionaren arduraia osoa eraman zuen. Lehenengo Jose Luis izan zen alkartunaiko. Hemen egon zen alkartunai, soziedade bat, erok ekarri zeben lehenengo ambulantzia, inzeben kriston lan alkartunaien bai. Eta handik irten zen alkatetzara. 2 legislatura inzeben alkatetza lehenengo eta gero bebai berriz. Ni, de todas maneras, esaten dut, ni politika segidu indot, martxa, por ejemplo, Euskal Herria lehenengo kilometruak eta orduan danera jute ginen. Baina herri honetan espetxea eta erbesta pairatu behar izan dutenen eta hauen seniden etengabeko sostengo horietako bat izatea tokatu zaio Mari Carmeni. Senarra 2 aldiz sartu zuten preso, herri batasunakoa izateagatik lehendabizi eta gero Egin egunkariaren enpresa editorearen administrazio kontseiluko lehendakari izateagatik. Mai nazionaleko asunto horrekin eukitzen bai juntzan kartzelara lehenengo. Gero hanin zeben 2 urte. Gero berriz onda egineko roluakin. Izan zen oso gogorra eginekoa bebai, porque kartzela oso gogorra, baina epaiketia oso gogorra izan zen. Sufridu ginoan asko bai egineko roluakin. Gero kartzela, gero lehenengo asuntua alkalakoa bebai, hori ez da ipatzen, baina hori oso gogorra izan zen. Neri deitu zuztan, juntzienian kredenzialak hartzea Madridera deitu zuztan. Bueno, hartu du kredenzialak eta oso posi gaude eta oingoia zafaltzea. Horrek izan ziren azkereko hitzak, berakin telefonos. Eta gero ditzen dozte, que les han tiroteado y no sabemos cuántos hay. Hoy se izan ahora. Tremendo. Horregatik esaten dut eta hori beha aipatzekoa da, lehenago. Osea, sufrimentu bai egun gaula. Eta zenba bider, etxetik be, kanpo. Presoen senideekin ere oso implikatuta egonda Aiastui beti. Nik asko egin dut kartzeletara. Bidaiak kartzeletara. Betidanik segidu dut, gero egon zan baitan beste seme bape bai, Almerian, egon zan 3 urte, bat Munitzen eta 2 Almerian, eta gero kartzela guztiak, Espainiako kartzela guztietan egon naiz bai. Segitzen zenidekoa naiz. Zenide. Eta gaur egun nola ikusten du egoera? Ondiokan motxilia puska kargauta daukula. Ondiokan be. Ondiokan duzko hor, 100 piku preso, eta horrek, hori da motxila bat daukula. Ez da askatasunik hori baino, karri mitxu etxea. Eta bueno, lortu da Euskal Herrian egotia, zergatik begira, hemendik juntzeike Algecirazera. Hartu autobusa Gasteizen eta Algecirazera, joan. Eta han bizita 20 minutukoa, eta buelta etxea, eta horre bidai horrek oso luziak eta txarrak izan die. Xamurrapal behar denerako beti prest, beti horri izan da Mari Carmen. Aiastuik zein Elkorok biek eutsi diote erronkari, Euskal Herriarekin konpromisoa bizitza osoko lan eginda, maite duten herriari beren onena emanda.
Save the Children erakundeak, 21. mendeko hezkuntzarako oinarrien zirriborrorako bere zuzenketa proposamena erregistratu egin du Eusko Legebiltzarreko hezkuntza lantaldearen aurrean. Proposamen horien nondik norakoak ezagutzeko gurekin dugu. Gaurkoan pantearen beste alboan Sara Polo, Euskadiko Save the Childreneko haur politiken ataleko arduraduna. Gabon, Sara? Gabon. Esan bezala, 21. mendeko hezkuntzarako oinarrien zirriborrorako zuzenketa proposamena erregistratu egin duzue. Zein da proposamen horretan eskatzen duzuena? Lehenik eta behin, segregazioaren aurkako neurri eta konpromiso zehatzak eskatzen ditugu. Gure ustez, hezkuntza hitzarmenak argi eta garbi zehaztu behar ditu zeintzuk diren hurrengo 30 urtetarako euskal hezkuntza sistemaren helburu estrategikoak, zeintzuk izango diren helburu horiek neurriko dituen indikadoreak eta nola jarraituko diogu hitzarmen, nola jakingo dugu hitzarmen hau lortzen ari den ala adostutakoa egiten ari ez den ala ez. Horregatik, gure ustez oso garrantzitsua da guzti hau zehaztea eta hitzarmen honek gauza berriak ekarri behar dituela, gauzak aldatu edo hobetu dadin. Bestela ezer ez bada aldatzen edo ez dago ezer ez badauka ezer berririk, gauzak horrela jarraituko dira, eta segregazioaren arloan gauza pilo badaude egiteko. Zeintzuk dira proposatzen dituzuen aldaketarik nagusienak? Gure proposamenen artean, alde batetik eskolatze orekatu eta inklusiborako sarbide eta onarpen mekanismo berriak sortzea da horietako bat, eta oso garrantzitsua hori eskola segregazioaren bukatzeko, baina baita agertzeko. Gainera, gure ustez, proposatzen duguna da, ikastetxe pribatuak baliabide publikoekin finantzatzeko zenbait baldintza bete behar izatea, hau da, lege berrian, hezkuntza lege berrian, zehaztea zenbait ezaugarri eta ekitatearen eta segregazioaren arloan hartu beharreko, ikastetxe hauek hartu beharreko zenbait konpromisu. Eta guzti hori, lege berrian jasotzea, ezta? Baita, honekin batera, finantzazio honen arabera, gure ustez, sistema berri bat diseinatu beharko litzateke, finantzak eta eredu ekitatiboa deitzen da, eta formularen bidez funtzionatzen den sistema bat da. Hau da, ikasle zaurgarri gehiago dauden ikastetxeei baldintza eta finantzazio gehiago ematea. Lehenik eta behin jasotzeko, ezta? Eta bestalde, benetako doakutasuna bermatzea. Hau da, Save the Childrenek orain dela urte pilo eskatzen ari den gauza bat, zirriborroan aipatzen da, baina oso garrantzitsua da zehaztea, hau bermatzeko edo gertatzeko beharrezkoak dira araudi berri bat, baita inspekzioak kontrol gehiago egitea, eta labadagokio sanzioen bidez bermatzea doakutasun hau. Desoreka ekonomiko, sozial eta pertsonalek hizkuntza aukera guztiak edo baldintzatzen dituzte. Zein da zuek erakundetik planteatzen dituzuen konponbidea, hori gerta ez dadin? Konponbidea bakarra da gure ustez segregazioarekin bukatzea, eskola segregazioarekin bukatzea. Zer esan nahi du? Lehenik eta behin sistemak hobeto identifikatu behar ditu sozioekonomikoki zaugarriak diren ikasleak. Eta informazio horrekin baita aipatutako neurrien bidez, eskolatze orekatu eta inklusibo hori bermatu behar du. Hau da, eskola guztiak izan behar dira gure gizartearen edo eta berraien inguruaren edo herrialdeen erreflexu. Eta gaur egun ez da horrela, desberdintasun oso handiak daude, eta eskola batzuk kontzentratzen dituzte ikasle zaurgarri hauek edo gehienak. Eta beste batzuk ez daukate, ez da bat bakarrak ez, eta hori ezin da horrela izan. Gainera, behin eskolatze orekatu hori lortuta, edo batez ere gaur egun desberdintasun handiak daudelako, oso garrantzitsua da ikastetxe guztiei behar dituzten baliabideak ematea haien egoeraren arabera.
Hau da, gaizkiago, txarrago dauden ikastetxeei baliabide gehiago ematea, hori da ekitatea. Ikasle zaurgarri gehiago badauzkate, baliabide gehiago behar dituzte. Ezaguna da, ikasle hauek zailago daukatela ondo emaitza onak ateratzeko edo ikasteko. Imaginatu ezagun, familia bat non gurasoek ez dute beharrezko hezkuntza bukatu, etxean ez da existitzen ikasteko ohitura edo eredurik, gainera ekonomikoki arazoak dauzkate eta denbora pilo ematen dute lanean gurasoek edo ez dute denbora ematen beraien seme-alabekin. Orduan, guzti horrek ikaslean eragin handia dauka eta baliabideak ipini behar ditugu eragin hori ez izateko hain handia, ez? Gaur egun dena hain gogorra. Eta azken puntua oso garrantzitsua da hori doakutasuna, aipatutako duintasuna edo doakutasuna baita eskolaz kanpoko aktibitateetan ere. Eta etorkinei edo dagokienez, beste autonomia erkidegoekin konparatuz, zein da Euskal Herrian topatzen dugun egoera, hezkuntzan noski? Ez da ona. Estatuko ikasle migratzaileen eskola segregazioaren indizerik edo tasarik altuena du Euskadik, eta hau ez da datu ona, ezta? Gainera, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailaren azken datuen arabera, hezkundatuek esaten dute egoera gero eta desberdintasun handiagoa dagoela gure hezkuntza sisteman. Eta zer esan nahi du honek edo zeintzuk dira honek dakartzan ondorioak, ikusten ari dira investigazio edo diagnostiko hauetan, ikusten ari dena da atzerritar jatorriko ikasleen emaitzak besteen baino oso txarragoak direla. Ezin da onartu, konpetentzia guztietan ematen da desoreka hau, eta egindako ebaluazio diagnostiko guztietan. Eta hori da, etxegitan ari garen eragina hori da hain zehatz. Gainera, ekitatearen eta inklusioaren euskal behatokia sortzea proposatzen duzue ere, zertan datzan hori? Bai, dozein politika publikoa egiteko oso funtsezkoa, oso garrantzitsua funtsezkoa da informazioa edukitzea. Eta gaur egun badaukagu Euskadin ICIB institutoa, oso instituto ona eta kapasa da, baina ekitatearen arloan oraindik datu asko jaso behar dira eta proposatzen ditugun segregazioaren aurkako neurriak aurrera ateratzeko informazio hori behar ditugu, edo behar dute Eusko Jaurlaritzak, udaletxeek eta bar. Orduan, informazio hori jasotzea proposatzen dugu, adibidez, zein da ikastetxeen egoera, ea konzentrazioak ematen ari diren eta zein lekutan, errepikapena, inklusio eta desberdintasuen desberdintasarloko datuak, guzti hori jasotzea Euskal Hezkuntza Sistemaren ekitatea eta inklusioa ebaluatzeko eta horren jarraipena egiteko baita neurri berriak hartzeko edo martxan dauden neurriak ebaluatzeko baita. Zein da zuek erakundetik egiten duzuen balorazioa urteak pasa ahala, hau da, zer nolako aldaketak egon dira hezkuntza sisteman? Gure hezkuntza sistema gauza asko egin ditu oso ondo eta beste batzuk hobeto egin dez. Gure ustez, osagaiak badauzkagu, adibidez oso interesgarria da haurreskolekin egindako apustuaz, ekitatearen arloan oso neurri positiboa da, haurrak 0-tik 3 urteetara eskolara joatea, kalitatezko eskolara joatea, oso onuragarria da familia zaurgarrienentzat adibidez, baina badakigu gaur egun familia zaurgarriek gutxiago erabiltzen dutela zerbitzu hau eta beharrezkoa da adibidez hori sustatzea, eskolatze hori sustatzea. Orduan gauza oso interesgarriak dauzkagu, baina naiz eta zenbait gauza oso egin diren, gaur egungo egoera
desberdintasun oso handia adierazten du, eta horrekin neurriak ipini behar dira horrekin bukatzeko. Ildo-horretatik hezkuntza ituna oso antzitsua da gure ustez, eta editu guztien ustez egia esan da, eta benetan espero dugu aukera hau hala izatea, eta segregazioaren arloan neurri eta konpromisu zehatzak eta ausartak jasotzea. Eta gizartea, Sara, nola ikusten duzu gizartea da? Nola aldatu egin da gizarteak hezkuntzaren aurrean duen ikuspegia edo? Orain dela zenbait urte, adibidez 4-5 urte, segregazioari buruz jende gutxi hitz egiten genuen, aditu gutxi hitz egiten genuen, eta hori asko aldatu da azken urte hauetan, adibidez, azken hilabete hauetan legebiltzarrean eman den hezkuntza ponentzia honen arloan, ia 100 pertsona edo aditu joan gara horre gure ikuspuntua ematera, eta segregazioa izan da demarkatu duen gaietako bat oso garrantzitsua. Orduan, gure ustez, debatea ja kalean dago, gure gizartea prest dago, fenomeno hau ezaguna da, eta gizartea erantzunen zain dago. Eta espero dugu hitzarmenak erantzun hauek ekartzea. Edo lehenengo erantzuna gutxienez, asko badago egiteko, oraindik. Hori zan amaitzeko galdera, Sara, etorkizunera begira. Aldaketak laster etorriko dira? Espero dugu baietz, hau da lehenengo pasua, horregatik gaude honekin lanean, lehenengo pasua delako, baina hurrengo hilabetetan eta urteetan asko egiteko dago bai noski. Besterik gabe, Sara, mila esker gurekin tarte hau pasatzeagatik. Zuei, Gabon. Mila esker, Gabon, agur. Agur. Eta zuek ez mugitu, orain sorozaldiari ergiko diogu tartea, baina bitartean musikarekin utziko zaituztegu orain arte. Shua leiotik, galdua zara.
mende bat lehenago pozoia prestatzen zebiltzan gure etxetik urrunago pixkanaka sartzen doan pozoia azkenerako itzen zaren horietako inguruan arriskurik ez baldin bada buelta eman begiei eta begiratu
etortzeko, esan izun geratzeko, ta ez etorri mesedez, aizean lez joan zaitez. Nire zauria ez da zurea, iluna daukat gordea, errurik ez da ordea. Nire zauria ez da zurea, iluna daukat gordea, errurik ez da ordea. Alkoholaren dantzak arrotzen dizkita hutsak, sentitzen ditut arantzak, gezurrak da esperantzak. Nire zauria ez da zurea, iluna daukat gordea, errurik ez da ordea. Nire zauria ez da zurea, iluna daukat gordea, errurik ez da ordea. Gure izena, historian, lore bezen artean. Entzunetzean, hasi daukaka, kontuz letu uhala. Zuen ametsak lokatzean, behartuz bizitzea. Zurezko ideiak erretzean, ze kolore dukeak, laino beltzen helbidea. Gure ideien postakodea, galderari izan ezkero, gordea hoa giltzapean. Denboraren normalidatzia, dago gure izena. Ez zaba ezin den oihu gardena, gure bihotzetan. Denboraren normalidatzia, behin betiko dena. Ez zaba ezina gure izena. Zerk egiten zaitu gaiztoa beti zorrotza, garratzak zure hitzak, zenbat laino beltz, esarkada bat behar duzu baina kiratxa, jasan ezina da, bakarrik zaude, bere zuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean, sebe zuloan, ilunketan ikuste zein omen da, zure zauria.
ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, utzaren aberrian, laino beltzen erdian, ardilatzen herrian, ardilatzen herrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, berde zuri gorria, utzaren aberrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, herrien deserrian, ardilatzen herrian, ardilatzen herrian, ardilatzen herrian, baina latu herrian, ardilatzen herrian, aitezinen herrian, gustoko ez dudanaren, ez garen desberdinak. Ez da zure errua. Zuk nahi ez arren, laino beltzek hitz egiten jarraituko dute, ta zer ekaitzaren barruan beraiek gaude. Nahi ez arren, laino beltzek hitz egiten jarraituko dute, ta zer ekaitzaren barruan beraiek gaude. Nahi ez arren, laino beltzek hitz egiten jarraituko dute, ta zer ekaitzaren barruan beraiek gaude. Jarraitzea zuzena ez den bidea, ez zala bideok erretik jotzea, argi dagoena zalantzan jartzean, ez altzaizu joango denbora baldea. Aitzitik denborari begi hortzara, bokatuak galduz eskutik abara, autua ez da gizunera zarra, idiotza ote da bide bakarra. Hiltzoria izango da, arrotzaren eskua ikus dezakena, urtenari urten deritzaiolako, egileak ez ezagutu dauela. Betidanik izan dituzu bideak, eginak, imarra egokitan, gurutze bat aipa, gaitzetan, ibilian beti, ibilian toki, berdinak, burua inozoki, buztanari arra, paketan. Betidanik izan dituzu bideak, eginak, imarra egokitan, gurutze bat aipa, gaitzetan, ibilian beti, ibilian toki, berdinak. Zorian izan
Aurrerantz begiratzen du berak leiotik alako kotxe gorri baten maitatu zuen aspaldi kotxe gorrikoak ikusi du kalea gurutzatzen bihotzak salto egin dio giratu da eskerrak bera ez dena bada beste norbaitentzat norbait ordea nahi gabe ukitzen diogu elkarri efemeridea bakarrik minez ospatzen ditugulako ez gaude egunkarietan tabernan autobusetan gaude talkarri ukitzen diogu efemeridea nahi gabe efemeridea gugan zauriak direlako norberak bakarrik minez ospatzen ditugulako ez gaude egunkarietan tabernan autobusetan gaude elkarri ukitzen diogu efemeridea nahi gabe
ez da